Honez Film Festivala da Bilbon antolatzen dugun festival bat, ondala urte antolatzen dugula, baina Manchestertik datorren festival bat dela. Geure helburu nagusiena da bazterkeria egoeran edo bazterkeri arriskuan dauzen pertsonekin lan egitea eta sentsibilitate ekimenak egin, beraiekaz, laburmetraiak, antzerkia, eta gero ekitaldi batean egin dugun lan guztia presentatu egiten dugu. Guretzat helburu betetzen ditugu, alde batetik da gizarteari erakusten diegu nola bazterkeria arazoan dauzen pertsonek edo arriskuan dauzen pertsonek behar izanak baino ere gaitasuna dituztela. Eta honelako ekitaldietan erakusten diegu antzerkiaren bidez, eta zinemaren bidez, euren gaitasunen alde txikitxo bat. Eta baita ere, nola festivalan parte hartzen duten pila bat pertsona egoera larri horretan bizitzen diren pertsonak, eurentzat ere autoestimari ematen dioten indarra oso garrantzitsua da, baita ere. Parte hartzea da garrantzitsuen radikoa. Festivalean erakusten dugu aurreko hilabetetan egin izan dugun lan guztia, ezta? Alde batetik antzerkian ari diren pertsonek urtean zehar entzaiaten eta obra ezberdinak presentatzen ari diren obra horiek aurkeztu egiten dutelako, hori alde bat. Eta bestaldetik ere, ikastetxeekin egiten dugun aurretiko lana, sentsibilizazio metodologia ezberdinak erabiliz ikastetxeetara joaten gara, eta pertsona hauek euren bizitzari buruz hitz egiten dabe, naturaltasunez, eta gero ikasleak bertatik ateratzen duten informazio guztiarekin egiten dituzte laburmetraiak, eta festivalan bertan aurkeztu egiten dituzte laburmetrai horiek. Aurten egin dugu lan Begoñaspi Artxandapik Astorarekin, imaginatu proposatzen diegula, egizue bazterkeriari buruz laburmetrai bat. Beti izango dituzte bazterkeriari buruzko klitxe berdinak, ezta? Eta aurkeztuko digute beti euren irudia pertsoniari buruz. Orduan guk egiten duguna da aurretik, egiten gara ikastetxeetara, beraiekin hitz egin, eurak hitz egiten dute, aukera dute hitz egiteko arriskua egoera hori bizitzen ari diren, bazterkeri egoera bizitzen ari diren pertsonekin, eta behintzat ez dakit, beste begirada bat eman dezakete euren lanei. Noski, nire ustez azkenean aurrez aurre entzuten badozu bazterkeri egoera dagoen pertsona baten euren ahotsarekin, euren arazoa kontetan, zeure irudia aldatu egingo da. Eta, irakasleak hori bueltatzen digute beti, ezta? Nola nahiko esperientzia hunkigarria esaten dela askotan, eta, pentsatzen dugu hori da geure helburua ere, ezta? Behintzat begirada pixka bat aldatzea, gizartearen begirada. Eta gizartearen etorkizunan dago gazteetan eta horregatik garrantzitsua ikusten dugu ikastetxeetan lan hori egitea. Bilbon edo non izango litzateke garrantzitsua honelako festivalak egitea, batez hori. Bazterkeria arazoa jasaten dituzten pertsonak zentroan jartzen ditugu zelako eta gizarteak ikus dezake, binetan bezala, Bilbon ere edonon bezala honelako arazoak existitzen direla. Eta arazo hauen arduradunak ere bagarela gizarte osoa, ezta? Gainera, aurten gure festivala luzatu egin dugu eta ostiralean, adibidez, asteazken eta ostegunean izango dugu festivala Bilbon, baina aurten Donostira eramango dugu baita ere. Eta ostiralean egingo da bertan ekitaldi bat ere, Honez Film Festivalarekin batera.